eskuinetik ezkerrera. Ezabatu ezin den tintaz, dara maitatzen da gure aldaria. Ikusi ezin den mezua, baina ozer entzutea nahi duguna. Hemen gaude eta ari gara. Ari gara, baina ez du aritzeko lekurik. Aritzeko, gure ariak josteko, iruteko eta egotzeko. Izarak, ari baitira, izara izan aurretik. Ari txikiz osatu da izara, astero josi diren ariz. Aria da diozko sokatxoa, eta aria da kontakizun baten lotura, segida edo trama. Gertakizuna da aria, ideien eta ideien arteko koherentzia, eta joskin lanetan aritu gara, azken aria. Aritu gara aria josten, iruten, elkartzen,